Gizarte anitza da eta deialdi hau ere horren lekuko da. Gipuzkoako erraustegiko lanak gelditu eta kontratua eten eta deusestatu behar dela aldarrikatzeko arrazoi asko eta anitzak daude. Baina aldarrikapenean deitzaile guztiok bat egiten dugu. Talde bakoitzak bere arrazoia jarri ditu mai gainean. Ingurumena, osasuna, ekonomia, jasangarritasuna, demokrazia, etorkizuneko Europaren bideari eta ekonomia zirkularari eustea, baina bada arrazoi bat gizarte osoak partekatzen deguna. Garaiz gaudelako, mai gainean aukera guztiak jarri behar direlako eta inposaketarik onartzen ez dugulako, sinatutako kontratuari ez. Osasuna, ingurumena eta herritarren interesak lehenetsi behar ditugu. Beraz, erraustegia gelditu orain, kontratua eten. Urriak hogeita zazpi, larunbata arratsaldeko bostetan, Donostiako Mendaurren plazatik abiatuta, erraustegia gelditu. Lemapean, manifestazio baterako deia zabaltzen diegu herritar guztiei. Azken urte honetan, 2018an, eta arrazoi ezberdinak tarteko, osasuna, ingurumen baimenak, jasangarritasun ekonomikoa, legedian errespetua, atzerriko herrialdetan gutxienez 18 erraustegi itxi edo geratu dituzte, eta estatu mailan beste 4. Hemen ere posible da, eta oraindik garaiz gaude, gure etorkizunak eta ongizateak merezi duelako, Gipuzkoarrok kaleratea behar dugu, erraustegia gelditu exigitzera.